Arratsaldeon jauna, irrikaz betetan, kamara aurrera gatoz, gaur biok zer gertan. Arratsalde ederrau nahi dugu orekan, beraz hasi dezagun gure elkarrizketan. Beraz hasi dezagun gure elkarrizketan. Joder, ze molesta, kaixo Antxon. Arratsaldean bai. Zeus. Ondo, zeu? Ondo, porzuk, hemen zaurelako. Benetan, Antxontani aspaldituk itzen genuen baina zuezen nik ezen eta begira aukitu dugu tagotzea elkarretzeko. Hirugarrenean esaten dute. Hola! Handiala gautzak eta hirugarren saiak. Hirugarrenean, hola! Antxon, uretsukoa zaitxeu, uretsutak petoa, Donostian bizitzea, zagautzen iten dezu lana, noiz ematedeu Euskal Herriko buelta, martxa honetan, baina betxolaritzak ere emango zizun Euskal Herritik bidaiatzeko aukera ez? Bai, esan, bertsozale izan ezkero, esate baterako aurreko larun batean Lasarten entzan bertso bazkari literario bat, eta entzutea junginen, eta orduan itzaki horrekin, Lasartera iritsian aparkatu, herrien bueltatxo bat eman, eta holaxe makina bat lekutan ibiltzeko aukera eduki dugu. Eta orain dela gutxi Euskal Herriko txapelketa nagusia izan da, bertsolari txapelketa nagusia, eta, makina bat txokotara iristeko aukera horri esker. Antxon, baina uretsuko antzokia zen lehenengo plaza zapaldu zenuena, Nik uste izan zitekela, egia esan ez dut oso garbi gogoratzen. Bai, eta antzokia ez baldin bazen, Urretsuko plaza izango zen, edo ikastolako gimnasioa, edo herriko txokoren badeintzat. Nola gogoratzen dituzu hasiera garai horiek? Nik esango nuke gu jende aurrean bertsoa kantatu genituen lehenengo alditan, aurrez prestatuta joaten ginela, paperean idatzi, buruz ikasi, ez bada papera, poltsikoan gorde, ahazuzkero jende aurrean ateatzeko, eta haiek kantatu. Eta aztu zitzaizun baten bat, edo? Ez dut uste aztu zitzaidan, nik impresio daukan, nerekin kantatu zuen norbait aztu ote zitzaion, eta gaixoak oso gaizki ez ote zuen pasa, papela ateratzeko bildurrez atera ez atera zalantza hortan. Ikusteko betxolaritza ez dela batere erreza, zegoetik asko esatutela kantatu, hitzekin jolastu, baina esan nahi potente bat bota behar duzu, hitzen bidez, doinuen bidez, eta gauza konplexua da betxolaritza, ez? Ni bezalako bertsozalentzat oso komplexua. Nik uste asko dabilenak eta asko entrenatuanak eta hortarako asko prestatu danak, segurona jolas baten pare eta oso erraiz botako ditula, nik usterik gabe badakit bertso oso onak botatzen dituztela. Baina zer eman duzu betxolaritzak? Niri zaletasun handi bat, oso umetatik, oraindik daukadana, eta gero zaletasun horren inguruan gauza asko. Zuk esan duzu bat hasieran, bidaiatzeko aukera. Bidaiatzeko aukeraz gain, jendea ezagutzeko aukera. Akaso hasieratik herria bera ezagutzeko aukera. Gure herria, gure herriko jendea, gure herriko festa, gure herriko ekitaldiak, beste talde batzutakoekin elkarlaneako aukera. Orduan, aukerak eta aukerak zabaldu izan dizkigun aukera,
zera bat dala uste dut bertsozaletasuna. Esango banizu plaza bat esateko, hola momentuan zein etortzen zaizu gugura. A ber, plazatan asko kantatutakoak ez gehagu, baina guk herrian baduko adibidez asko maite dugun bertso hilabete bat, Ba? martxoan izaten dana, aurten ere izangoana, eta, bueno, martxoan bertxoko gure hartan egiten dugu alako txepelketa moduko ez oso serio bat, eta hoxe aukeratu nezake. Berezia da, ez? Bai, berezia da, herrikoa da, oso lagun artekoa da, eta nik uste ilusioz euten garela horren zain urtero, eta orduan gogoratzeko modukoa da. Eta kantatutakoa ez bakarrik, okerrez banago gai jartzaile ere agitu zela. Kontua da, bertso eskolan ibiltzen gehan jendeai tokatzegula askotan, herriko saiotan kantatzea bezala, herriko bertso saiotan gaiak ematea ere, edo igual garai baten eskola arteko gaztetxoen kanporaketaren baten, edo guk eskualde mailan egin izan ditugu bertxotan gauzak, eta eskualdeko saion baten edo besten, gaia jarri ditugu. Zaila da? Akaso gaia jartzea ez da zaila izango, gai hona jartzea zailagoa behar da. Saiatu izan gera oraindik ere, aspaldinien ez gaiak ematen aitu jende aurrean, baina oraindik herriko bertso saioa tokatzen zaigunean, Urtxu Zumarran Santa Luzi feria izaten da abenduaren 13, eta horren bueltan herriko bertso saioa izaten da, eta ekartzen ditugu puntako 4 bat bertsolari edo urtero herrira, eta haiei gai hona jarri nahian bertso eskolan bata besteai laguntzen saiatzen dira. Esan du, esperientzia oso ona bertsolaritzak lekuak ezagutzeko aukera plaza bat ere aipatu dugu bertsoan egiten duzuena, baina negatibo ez nahi jarriko, baina guztiak bezala bertsolaritzak ere momentu itogarri bat pasagazeko zizunez. Nik esango ditut zorionez bertsozale izaten jarraitzen dutela eta gauza txikiak egiten gure mundutxo hortan, ondo pasa izan detelako eta esperientzia oso traumatiko hori geuki ez detelako. Baina jende entzun izan diot, umetan edo jende aurrera irten nahi ez eta behartu dutelako, edo ridikulo sensazio haundia eukidulako, akaso zaletu izateari utzi diola eta arrezkero ez duela ezer jakin nahi izan bertsolaritzarekin. Gauza bat galdetzen dut, txogak irudituko zazue, baina momentu gauza hauek gustatzen zaikiko nontzen, momentu oso importantea da holtzetako eskailerak igortzen ditugunean, zure kasuak nola bizitzen duzu momentu hori? Nik bertxotan egin detenetan oso urduri. Akaso urduriegi, bai. Urduri eta gainean niri urduritasuna esan dezulen oroitzapen ez txarren badan, edo oroitzapen bada. Ni normalen bai pentsatzeakon, bai kantatzeakon, askotan etxirita egotekon ere, uste gehiegi edo bintzat asko mugitzen naizela eta nervioak izaten dira. Hemen ondo zaude. Bai, hemen hitz egitea niretzat bertxotan egiten du asko zerrexagoa. Plazatik plazara ere aldea egongo da. Bai, gu geha oso bertsozalek, orduan gaude eskualde mailan edo ditu izan geha herri mailako saiotan kantatzen. Orduan, lehenengo aldiz herritik eskualdeko beste herriren batean mugitzen zean momentua, edo Gipuzkoako txapelketako sailkapen baten edo kantatzen duzu nahia, jende adituagoan aurrean akaso, urduritasuna ere esponentzialki haunditu izan zain eri. Eta txikitan bazen hori, hola,
Betxeradiren bai, erreferentea edo, zergatik txikitako mundua beti dagoa oso fantasiosoa. Nikoi izan nahi dut edo bazenun. Ez dakit nik hori izan nahi dut, ez uste sekula pentsatu nuen, baina nik horatzet nik 11 urtean euskela irabazizula Andoni Egainak Euskal Herriko lehenengo txapela eta gero arrezkero mordoak. Eta orduan Andoni Egaina bazan guretzat, moira referentzi bat. Edo Jon Sarasua kaso garai hartan ibiltzen zen, Xabier Ruzkitze bera ere bai, umea botan Iñaki Murua gogoratzen dut nik, Mikel Mendizabal, bueno, bageneuzkan idolotxo batzuk edo. Betxeraditzatu jungo gara pixkat eta zer ikasi zenun zu. Kimika zientzietan lizentziatu nintzen, Donostin. Zergatik kimika? Ziurrenik zer ikasi ez nekilako. Eta orduan, bai, ez jakintasun hortan, ordura arte zientzietako Xergoinon ura ere akaso ez jakintasunagatik. Eta antzeko ikasgaiak eta zeuden ezkero goratzez lehenengo mailakoak ziala geologia, biologia, matematika, fisika, kimika eta ingles teknikolako zerbait geneukan. Eta zan, ordura arte egiten unakin jarraitzea edo, modu orokor xamar baten, eta holaxe sartu nintzela esan munduka. Eta gozatu zenun karrera? Ondo pasan nun, gaizkira bai akaso momentun baten, igual, bueno, ni nahiko langilea, nahiko ikasle zintzoan nintzen aurretik eta karreran bai. Orduan egun erdiz klasera jute baldin baginen, beste 4 ordu pasatzen ditu liburutegin ikasten astelenetik ostegunera normalen, asteburutan ez duen batera ikasten, ostiraletan herrira bueltatzen nintzen bertso eskolara juteko eta gero asteburutan gustuko gauzak egiten ditun. Baina gozatu, bueno, disiplina batekin eraman nun, eta bai, asko gozatu nuen, unibertsitateen lagunak egin eta haiekin adibidez. Donostin, ez? Bai, gehienak Donosti bueltakoak. Eta kimika bukatuta gero lanean hasiko zinen, guain zauden bezala, zeten itazu lan. Bueno, baina irakaskuntzan, bigarren hezkuntzan. Bai. Aurretik kimika bukatuta gero, bekadun ibili nintzen laborategian unibertsitatean bertan urte pare batez, masterra egin bitartean. Bai, nik uste hor konturatu nintzela, kimika ez nula aukeratu pasio izugarria neukalako. Eta orduan erabaki nula bizitza laborategian pasan nahi. Baina era berean, jendeari eta gazteago eta gauzak azaltzea eta gustatzen zitzaidala, eta kaso irakasteko balioko nula. Baina, laborategi hauek ere kristos esperientzia emango zizun. Laborategiak eskatzen zuen lan handia, goizetik, iluntzean, berandu arte, nahi izan ezkero asteburutan eta opor garaian ere bai, eta emaitzak eta lortzeko prozesua, ez dakit, pelikulatan eta bezala oso azkarra ez dela ikasi genuen, behintzat, erreakzio bat martxan jartzeko, erreakzio bat prestatu hartzien lehenengo, tartarako egunak behartzien, gero erreakzio batzuk 2 eta 3 egunera irauten zituzten, produktua lortuta gero, haiekin datuak eta aztertzeko probak eta indar ezaten zizkien, eta proboi egiten ere egunak eta azkeneako asteak eta hilabeteak behartzien zerbaitera iristeko, eta nire kasuan artikulu bat bakarra argitaratzea iritsi ginen zientifikoa, ia 2 urte pasan ditun artikulu bat lortzeko. Orduan, akaso zientzian metodoa zeintzan ikasten, eta zen bat lan eman zezakeen eta ze motela zen, lagundu zian laborategi bateko martxa ikusteak. Enkel, bakarrik falta ez zitzazuk doktora duzabit. Egia esatean nahi baldin badezu, masterra inun doktora gaurreko beka batekin, baino hori 2 urtean master titulatea eta gero beste bitan ez jarraitza erabaki nun, doktore izateko
buru belarri kimikan zentratuta Bai, egoteko pasio bai. hori falta zitzaidalako Bai. ziurrenik. Asko eskatzen ditu beste bi urte etengabe. Eta bakarrik, osea, jendea ez dakit baina doktoreko tesian igual da gehien eskatzen duzuna eta bakarritate izugarri batean, Bai, eta disiplina izugarriz, eta lan asko inez, eta denbora eskainiz, eta nik, esate bateako astelenetik ostegune ikaste baldin manun ere, edo astelenetik ostegune laboratein lan ite baldin manun ere, asteleletan kriston gogo aukitzen nun, hartu Donostine autobusa trena, Zumara aurretxura jun, eta bertxoskolako umei bertxoskola emateko adibidez. Orduan, bueno, nire tesi zuzendari behartzunak esaten zian gauza gehiagin nahi nitula, eta arek nahizun ni tesi baten sartu eta antxe zentratzea, eta nire aukera etzan hori. Eta guai, ikustezu bide ona aukeratu zenula. Nik uste baietz, bai. Akaso beste zerbait ikasiko nuke gaur egun, baino ze ikasiko nuken jakin gabe jarraitzen dut, beraz. Denboa falta igual. Bai, edo dirua edo ditu dut nahi duzen bezala ez, esan nahi dut. Lanea junk beharrik ez pagan nuke, akaso eguna ikastu pasako genuke. Eta irakaskuntza zer hemen duzuen jam, zerreteko da, etengabeko gauza bat, eguneko hau egon beharrekoa. Nik uste nire izaerakin edo antolamenduakin bat gehiago datorrela tesi bat baino. Tesi bat da lan jardun, emaitza handik 4 urtera ikusteko. Eta nik ez daukat ordenarik hortarako. Irakaskuntzan aldiz, egunean badituzu zure 6 orduak ikasleekin bilerak banalakoak, eta orduan antolatugoa da kontua, eta saio bat prestatu behar duzu, eta gauza batzuk zuzendu, eta hurrengorako erabaki batzuk hartu, eta, bueno, kaso eman dit, aurretik ere ikasle moduan ohituta neon bizi modu batetik gertuago duteko aukera. Eta, galdoko pizkat, ogoko batzuk, zer musika entzuten duzu? Euskal musika esango nizuke. Bai. Esango nizuke bereziki ez naizela oso musika entzulea, erosle, kontsumitzailea, irratiak izten dutela askotan, autoan adibidez, eta jartzen didaten hori ere entzuten dela batzutan, baino euskal musika batez ere. Mundu nahi polit gaizto edagonetan bizirean enean zure kezkak edukiko dituzu normala den bezala zentzuk izan daitezke loak entzen dizuteko mamuoiek. Aukera nahi hau nuke lorik ezkentzea, eta nuke esango berezik entzun diateni, baina bakite egunerokan adidez, hilabetero alokairua ordainduin behar izaten detela, naiz etxe jabe, gasolina eta gaineakoak bizimodua garestitzen nahi dela, orduan momentuko pobretzeak eta kezkatzen hau, eta gero bertsozale eta euskararetarri izan da, euskararen behan egoera kezkatzen hau, euskaltzaile nahiko militante naizela uste dut, eta badidez antzerkia, zinea, hainbat gauza euskaraz bizi ezina izateko pixkate amorratzen dago, ez? Oantxe irati filma estrenatuko da, eta irati estrenatu bitartean, akaso helduentzako fikziozko pelikularik urte eta pikoan ez dugu euskaraz eduki eta olako gauzek, lo pixka eta kaso kenduko diat. Eta liburuak, irakurtzen ditugu novelak pila bat ditugu euskaraz, eta esketzekoa da. Baina igual, oikoagoak nire novelak euskaraz edukitzea. Falta zaigu. Nik uste ikusentzunezkotan eta zinemanetan utxune asko zaundigo daukagula, Literaturakin dani nahiko pozina. Baita zara, poesia gustatzen zait, asko gustatzen zait, euskal poesia.
Antzian, mila esker etortzeagatik. Zorregatik. Oso gustua egon. Pozten naiz, eta jarraitu. Eta bilanuko diago, agur, Vale. Google-ko zelan, agur! Bai, Ion,